Illa nahi eta ana emantzia gairian. Ai, ama. Julen, guazen zukaldea. Ja irabazi diaketa. Guazen. Ai, ama, hau denekia. Haupa, Julen, ongi etorri. Kaixo. Hemen dakao, Julen Goia, Anpo Ordizia errutbi taldeko kapitaina. Gore badekiku gure zukaldien egotia. Zer moduz? Kozinatzen zemuz moldatzeaiz. Ondo, kozinatzen ondo, jaten hobeto. Jaten hobeto? Bai. Oso ondo eramango gaitu. Bueno, indar berritzeko zeirutze zaik, egiten bai hau arkumia, txilindroi erara, eta gero batata eta patatakin lagunduko jau. Ongi? Kategoriko bazkari, bai. Adi lagunak kategoriko gonbidatuak gauta. Bueno, lagunak eta Julen Goia garatuko jat pausuz pausu nundik noa ebiliko gaituken, bale? Bueno, azteko eta behin, esan duen bezala ingo dugu arkumia txilindroi erara. Eta hori dek, arkume gixatu bat, hola, txorixerokin eta pixka goxatuta. Ingo deuna da, arkumia, pusketetanin, irineti pasa, gatza eta piper pixka bota, frigituko deu, lapiku batian, bertatik ateako deu arkumia, eta bertan ingo deuna da. Tipula gorrila, tipulina eta baratzuria ondo gorritu. Behin gorrituta daudenian, botako dio hemen txorixeruan pulpa da gaula prestatuta, tomate raiatuare bai, gero ardo zuri pixkat, eta amaitzeko, ingo dugu, arkumia berrize barroa bota, saldakin tapatu eta gixatzen utziko dugu. Bale? Hoi izango gaurko plateran, oinarria. Eta lagungarri bezala, pare bago zen goitugu. Kasu honetan, lurraspiko bi bat patata eta bestia batata, hoi dela patatan familiko, baina gozua da. Gozua eta gorri antzekoa da. Ingo deuna hemen, perretxiko hauek, baratzui alde batzukin salteatu, eta beste alde batetik patata hau konfitatu oliotan. Eta geho, prejitzen bukatu. Geho, elkartuko ditugu, eta lagungarri bezala jarriko dugu, perretxiko patatakin, eta gero ingo deuna da batatakin ebai, moztu, tiretan, patata prejitu bezala prejitu, eta gerengo deuna da, baratzuri hautza, oregano eta piperra hautzakin pixka naztu, pixka potentzia emateko. Ados? No, niarki. Ze prestatzen degik etxian, ze jaten dego gorputze jaukitzeko, Nik egi esan Andrek, berdura asko, Andrak. Bai, emaztek asko. Proteina emango joke bai, eta? Baita, egi esan bai, etxene ondo kobrituta gare eta jan aldetik arazoik ez dago. Nola, dieta bereziak inbiar ditu, hidratuak eta proteinak eta asko, barazkik eta frutak, oinarri, ez da? Bai, nik uste eozein kirolarin dieta bezala, ez? Barazki fruta hori oinarrizko elikagaia diela, eta gero proteina baita muskula rekuperatzeko. Muskularrak eta oleoteko, dieta gehiago korrikalaria baino kulturistana, ez da? Ez, pentsa, ez. Gainean ere funtzioa zela ibarruan. Tarteko bat igual, atletismoko atleta batena bezala, bai, ni korrik asko inberrauket, eta, pixkate, horti zaintzen baino ez, pentsa burue buskatzen deuniko la dieta. Ondo jan, garbi jan, eta garrantzitsua. Hori da, garbi jan, alkoholik ez, nik uste hori dela fundamentuzkoa. Elikagaia baino garrantzik horre dauke, txarrak endu. Eta honai eman. Bai, eta ona jan lasai. Azkenen horrek burune ondo itxizu eta hori garrantzitsua da. Gauza ona. Bueno, nik jungonok arkumia puskatzen prejitzen juteko, eta hilagundu jak tipula eta tipulinakin, zuritu, garbitu, eta lauki txikitan ningo jau. Organikoa honea bota, eta txikituta genkinean prejitzen hasiko zu, bale? Bale. Bueno, kontaktu duguk, guantxeao, Anpo Ordiziko taldian, kapitain bezala, baina ibilbide nahiko luzia eukiek, ez da, errutbi munduan. Bai. Guain dala ezak, ja 6 bat urteo lasiko nintzen errutbin jolasten, eta, nire lehenengo pausu profesional bezala edo, Frantzin egin alizan nikun. Bale. Hori hori bat izango guen, ez da? Frantzian errutbi asko bizidi, ez da? Bai, ia hemen guk futbola ezagutzen duen bezala, mugaz bestalde, hainbeste irabazte futbolistak bezala? Ez hainbeste, baina badau, bai, zero askoko kontratu badarean, ordune. Bale, eta esango genian hemen bai futbola dan bezala, han top rubiladek, rubilan pareko ikan
topatuko jau? Esan leike baiet, PSG bat ikuste jaunian futbolian ere bai oie potentzia. Bai. Eskalo jaundia zio PSG-tikan beste eta igual, Hori esan nizun, azkenen, Rennes bezalako talde batetik PSG-a, nik uste izugarrizko aldea da, hola. Vale. Eta rugbyn, bagian, olako aldea handik ez dago, baina bai, oso kontratu honak, baliabide izugarri dituzte, telebisiok diru asko sartzen do, eta nik uste oinarri hori dela. Me kantxila mar, bizikan, ziokela matikan gau. Bikain. Eta bueno, nun euki guan sortia jolasteko Frantzian? Biarritzen jolastu nun, 4 urtez, Biarritzen. Vale. Biarritzen hemen txeiparralden orduan, urrutira zitzen jun orduan ondo, ez bazpare, etxetin nahiko gertu. Vale. Beti izan dek, gaina, ni ustean Miarritzeko taldia, Frantzi guztin nahiko potentia dek, ez da? Bai. Nik uste, eozein frantsesentzako, eta batez, Rubikin zerikusik ez dauken askok ere, behin erretiro hartzen duenen, jubilatzen dienen, tiro handi dauke, ez? Biarritz aldea etortzek, kosta oso polike da, eta, horrek indarra badauke, eta gero kirola behi da, Biarritz bertan, Rudiko talde, guain gehiago. Nik uste beti izan dela, ikur garrantzitsu bat. Zein gehiago dituko la potentiakan, zeintzuk zeian zuen kompetentzi, zeintzuk zinaten ari bezan beste talde potentia nun daude? Gaur egunen dauzkezu, Clermont, Ferran, Montpellier, Lyon... Montpellier hori ditu ja Mediterraneo aldeko taldeak, ez da? Hori da, bai. Egoaldian gehiago ibiltzen da iparralden baino? Esan leike baietz. Bai. Bueno, eta garai hortan, zeintzuk ituan ire aurkari potentienak? Nik uste asko ikaragarri zerela. Bai, talde horietan azkenen, ez dakite, trinduk nola baita esateko, Frantziko 10 bizkarren eraman duen jokalari bat urte askon, eta gero bestalde, nerekin jolastu duen asko, gaur egun dare, hango lehenengo mailan, orduan aurkarik, luxuzkok eta taldekidek baita. Ona, ze gara eta zai gaitu ditzen, guendela zenbat urte bilitzen? 2012 edo izan zen, nire debuta. Leguen 10 bat urte pasaitu gorduan. Ja urte batzu badie. Ondo. Ze faltan botatzen dego, nola izan nuen, nola izatea izanan iparraldetik ja, nola inuan urrengo saltua, nola izan nuen historia? Horre, maia galdu genuen, topa malauko maia galdu zen, eta bigarren maiara jaitxu ginenen, entrenatzaile berri bat etorri zen, Edio Sullivan edo Irlandako gizon bat, eta arek azkenen, bere plantilla, bere jokalarik, bere idea ekarri zon, eta ez, enitzen gehatu. Katxila, mar. Eta zezan behar nin, handikan noa junitzen gero. Handik, beste urte bete inun, Maulen, baita hemendik gertu, garai hartan, bigarren B maila edo futbolen litzekenan, antxe honitzen urte bat ezporratzen besterik gabe, eta ondo juntzen esperientzia ezberdine, amaterragoa zan, naiz eta bertatik bizi ginen, eta bertan aukera izan, sehaskan bitartez, bi ikastoletan lanen eoteko. Ze ona. Bai. Orduan, hizkuntza frantsesa eta oiarki dominatuko, ez da? Bai, frantsesa eta inglesa. Frantsesa eta inglesa, bilakin. Karo, hainbeste gainean, hainbeste estrangero egon da, azkenean inglesa erabiliko askotan, ez da? Atzerritarrez bete eta azkenen talde horiek, eta frantsesa beharrezkoa iparralden, eta inglesa taldekidekin hitzeiteko baita, orduan, bai, hizkuntzakin nahiko ondo moldatzea. Ondo, noiz izan nuen orduan gero, noiz etorritzen ja honeaka? Mauleko urte hori egin da gero, ordizik nerekin kontaktatu zuen, nere arrobiko taldea, eta aukera izan ordiziko lehenengo profesionala izaten, etxetik ateratako lehenengo profesionala, orduan, zerbait ezberdine, baina nik uste atea ireki diegula, atzetik datozenei, eta oso gustora. Horre bere zapore gazigo zuak utziko isik, azkenian zeatik, pentsatzea, taldeko, eta profesional bakarra, eta bestia lanea, eta hor profesional bezala, eta hor pixka eta arraro izan bihartik, ez da? Hombre, iretzako eharra, baina eharro izango ondanak bertatik bizitzia, ez da? Hoi izango litzeke ideala, ez? Gaur egun iritsi da hortara, edo... Ez, gaur egun niongo geha, behatzi bat jokalari. Entrenatzaile eta 8 bat jokalari, bertatik bizi gehanak, esan, oso kondizio honetan, baino, nahiko kopuru mugatue. Vale. Ez nordizin beti eukik indarrazko errutbiak, ez da? Bai, azkenen, 10.000 bat biztanleko herrie da, herri txikie, eta gainontzeko taldekin konpartuta, nik uste aldea hor da, hola pixkat. Bai, zenbaki aldetik, eta lehenengo mailan, bai, hainbeste urtez mantentzeko, merito izugarri dauke. Zeintzu dia hemen estatu mailan talde potentienak?
Iaz adidez, finala Sanboien aurka jokatu genuen, Sanboi de Llobregat, 3.000 bat biztan dituen... Kataluniarrak orduan? Hori da. Esan liteke, horiek aurten gaina egun urtein ditu, Espainiko taldeik zarrena behaiek die. Eta hori izanik, gero Valladolizen ere bi talde daude oso puntero, orduan, bueno, Espaini guztin barrena. Vale, ados. Eta hemen zautan beti euki rubia bere indarra, basekio gordiz izan degela top esango genien Euskal Herrin baian, Euskal Herrian ze talde gehiagon izango dituko la potentiak? Nik uste, momentu honetan Ordizi eta Gernika daude lehenengo mailan, Bizkaitarrak eta gu Gipuzkoarrak, gero Getxore historikoki oso talde puntero izan da, eta gero, Arrasate, Durango, Zarautz, seguro bat ematazten detela, baina badaude, zenbait talde. Zeren kontrako jolastu egola lehiak eta politenak eta ogorrenak. Nik uste Hernanin aurka izatezala, guretzako derbiola, gertuko derbie, Hernanin aurka izatezala, bai. Eta horre baitu jokalari batzuk urte askone alkarrekin egurren ibiligenak, eta gaur egun Ordizin alkarrekin jolasten dunak, orduan, polite da. Ona. Bueno, hemen bagiztak, oiek, hemen txegarriztak, lagaizkiator, zatik aninberdia eta horrena arkumia pregitu, arkumia teako jau, eta gero botako jau hori. Baitare, hemen, zuritutzak lau postale, eta txikitu ingo isi haue bai, bale? Ikuste ja fin ibiltzaizela, labana emate jau pixan noiz benka, Etxian prestatzea ditu gauzak. Labana askotan ikusi izan dugu, etxen gurason arten da, funtsezko herramienta da behaien hasi. Eta hori, zukaldari izate? Ez, Arakina igoia izan da, arakinekin, Tolosako arakinekin zer ikusiak? Ez, oikin ez dago zer ikusi, txiki gogea bai. Txiki jozate? Bai. Baina labana berdin moite zuen. Ondo. Janai bada, horti da datorkue lana. Ondo. Eta arakina izan dakoa ize bai, familiko tokatu zaikorraren anategian egotia? Bai, txiki-txikitati tokatu zaiko, azkenen, bai, eskua botatzen beti. Esan nere anaia gehiago, kliente aurren anaia gehiago ibilizan da, eta ni, bestelako lana, kobratu eta... Hoi garrantzitsua, eta kobratzea fuertia bialtzek, eta? Anaia hundigoa da, gaztegoa, baina hundigoa. Eta beha irrupila eta ere bai guztarezako? Bai. Anaiak, anpon gaur egun alkarrekin jolasten dugu. Bai, ze hona. Espainiko selezioan ere alkarrekin jolastu izan dugu, eta... Bai. Oso ondo biltzen da. Ondo. Bueno, bagu hemen gitzaudek, arkume gizatu egiten, eta emango jogunei vuelta, txukun utziko deu, baratu jaxetu, eta bitartean jungo gea Lizartzako ostatura, eta bertan indigue gizatua, baina arkumia ez, ardia, guazen bertara. Kaixo Joseba, aspaldiko Miren Market naiz. Gaur etorri zea nire proiektu berria ezagutzera. Nahi badiazu lagundu, hau da Lizartzako ostatua. Denbora oso gutxi daramat hemen Lizartzako ostatuan. Gure helburua da eguneko menu bat ematea, karta pixkate bai, bokailo pixkat denetako. Hau ez da taberna bat bakarrik, hau da herriko txoko bat, asko erabiltzeue, bai umek, gaztek, helduk, eta saiatzen gea zerbitzu guztik ematea. Gure jana oso basikoa da, betiko platerak, hoi bai mimo askokin eta maitasun handikin da. Gure bezero importantenak herrikok dira, egunerokok, oso fidelak dira, baino mendizale asko datozte, txirrindularik ebai, amaiketako potentek egiten ditugu, salda, eragigozia, txorixoa, beti patata tortilla, eta jendeak eskatzen diguna, batez ere. Gure proiektua aurkeztu ondoren nahi badezue, errezetatxo bat ingo deu, guain egun gaudela, neguko garaikoa ardi gixatu egingo deu, saiatuko gea goxo iten, eta aber nola gelditze zaigun. Eta osagaiak izango dira ardia, hemen bertakoa dana, tipula, azenaiok, perejila, batzuria, bai alean, bai txikituta, ardo txuria, koñaka, hilarrak eta porruk. Hasteko ardia jarriko deu beratzen ozpina eta urakin. Gero tipula txikituko deu, errezeta hau nei oroigarri haundik ekartzen dizkit aldatzko festetakok, diela San Martinetan. Jaki
fuertek jatezian, eta nire amak itxezun beti hau festeta jute ginanen. Eta dia saporek oso barrun dauzkeunak guk. Ardia behin gorrituta botako jogu tipula, batzuri txikitua, gorrituko dugu beste pixka gehiago, eta azenaioa eta berdura guztik botako dizkiegu. Gu saiatze gea beti garaiko produktuak egiten eta hemengo gauzak ekartzen. Ardia hemengo hartzai batena da, baratzako gauzak hemen denak baratza daukate eta ekartzen dizkiate aldan gehiena. Ogia de hemengoa da, hemen panadero badaukeu ogi oso nahikeuna, ogia de saltzen deu, tabernan bai hemengoa eta gero lezaetako ogia ekartzen digutenen. Hoi astean behin ekartzeguela. Eta dena gorria da honen, botako jogu koñaka edo brandia eta ardo txuria. Pixka gehiago egin eta ja urakin beteko dugu. Eta hortikan ja, segun ze tamaina dauzken puskak eta utziko diogu egiten. Ordu pare bat edo... Ardia inda daukeula, ingo dugu saltxa batidoratik pasa, txino batetik, eta ja hilarra gehitu azkeneko momentun. Eta azkeneko irekitek jarri. Bueno, tamen daukeu gure ardi gixatua ja prest. Eta jungo gea, plateran jartzen. Bueno, Joseba, hemen deu gure ardi gixatua, bertakoa, eta bakizun nun gauden, aber noiz egiten diguzun bisitatxo bat, Lizartzako ostatuan. Hemen zai ongo gea. Agur! Iepa, miren, ze gauza txuguna egite dituzun, goratzen nahi zukin egon itzalare bai bertan ez beste ostatu batian, earki jangen duen da horre seguru, enaiz azaldu, baina azaldu biharko naiz ondo jatea. Bezarka da hondi bat, eta horrela jarraitu. Bueno, gu gurian jarraitu behar dugu, hemen dikan, artea dugu, arkumean gaia prejituta, guain barazki botako izkilou, behitu, biale utziko ditugu, lehen nola esan dit perretxikukin saltatuko batzu pixkat. Eta hau botako ditut, barroa, bale, hau nere kontu. Hau listo, txukun eta garbi utziek, eta ingo gehiaken nahi bitu, hau, ingo jau nahi prejitzen jarri. Bale, prejitzen jartzeko, ateako jandik hemen zartagin bat, oliutan aurrengo konfitatu, mantxo, biuna deatu dadila, eta gero emango jau egurra, asalak urruskari gelditzeko. Emango ja, zuri gailua, zuritu eta lauki txikitanin, bale? Oso, no. Oire kontu, eta hone kontu. Bueno, eta ordiziko hanpotaldiak zenbat denbora dijoa ja martxan? Noiztik handago? Klubak aurten inditu 50 urte. Oso okerreztan hau 50, aurten, bai. Eta hemen inguruko klubik sarrenetako esango genuen dala ere bai? Euskal Herri mailan getxo baita baditu exactamente ez dakizan bat urte, baina baditu urte mordoska bat. Eta gero, estatu mailan sanboi da gehien dituna gure bikoitza, egun urtein ditu aurten. Bale, bailen esan deken bezala, eta? Hori da, bai. Eta adibidez, ordiziko taldiak, ze titulu dazka, ze takit ligan bat, kopak, nola kudeatzen, errege kopare badao, adibidez? Hori da, bai. Europa ere bai Champion League atzeko zerbait badao? Parte hartzen du edo aukera dao, Amlin Cup edo dana. Nola deitu jok? Bai, Amlin Cup hori urtero aldatzea, azken dirua zeinek jarri bai izenarekin ematen du, ordune. Bueno, badao lako bat, guk ez dugu jolastu, ordizik ez dugu jolastu. Aurten Gaztela Leoiko 3 taldea idie, Burgosko taldea eta Baiolizko 2 idie kompetizio hori jolasten. Eta ordizi bezala, bi errege kopa diteu. Bi errege kopa jarraian. Tokatu zaikiri, egun errege kopa horietan jolasten nahi izan? Bai, lehenengo errege kopan, horre, jolastu nun. Eta, bigarrenen ez, orduntzan, Frantzia salto emanun urtea. Ados. Eta ze postutan jolasten dekik? Egi ez zaiz horietako meleiteiko horietako, ez da inaiko bisila eta bastardiako. Kanpokalden, bai, gurroten, pixkate, lan goxo guaiken deuna esan behar nu, danet tokatzen zaigu itea. Hor goxua gutxi ziolana, Guantxe santzu egie. Baina, korrika gehiago, horti di jozte pixkat, gure zereginek. Zein dituk ire zegirina? Garbiziok,
futbolean bezala, azkenian gola sartuela, o tanto egin behar dela, ez da? Bai. Baina tantos gain zer dek, osea, bueno, erregatiakin da, korrika jun, da aurrea jutia. Bai, pixkate, bueno, obtentzio aldetik, agian aurrelarien lana da gehiago, jende handigon lana da, pixkate baloia berreskuratzea, bai, tuxan bidez, alboko sakea, edo uztartzea melean bidez, eta gero gu gare pixkat, bueno, horri dinamismoa eman, eta nola baite, finisher lanak, edo... Finisher, zen egin zan, hori nahi bukatu, ez da? Hoi da, bukaera ematea, beraiek hasiera eman dioten horri, ez? Puntu sartzea. Eta ik kapitain bezala, adibidez. Bueno, eskuko emateke hemen ikurriña eta guzti, o este... Ez. Zergatik ez eusteko aurkariak, o zergatik ez tezuera ematen. Nik uste sekula etzalako jarri eta gaur egun ez du jarri. Eta zezan behar nizun, zer eginkizun dazka kapitain batek zelaian? Bueno, pixkate, hartaldea eaman, nik esateten bezala. Ondo. Azkenen, 23 jokalari gare, Kasu iteie. Bai. Gure kirolen gainea, hoi zerbait bitxi da, ez? Epaiei itzein daiken bakarra kapitaina dira, bitaldiko kapitaina, bai. Orduan, beste inork ezin dio itzein, beste inork ezin da gerturatu epaiana, iruditu zaion hori esatea, edo, pixkat hori. Orduan, kapitainek zerekin asko ditu, epaiekin itzeikez aparte, nik esateten bezala, seinaleiko bena izatea ez kasu egitea. Baina gero, erabaki asko hartu behituzu. Azkenen, markagauia ikusi behar dezu, zein egoeratan, txarteli badezun edo ez, taldea nola daon, eta pixket partiduk eskatzen dizun hori nola baite eman behar zaio. Jokoa gelditu, azkartu, pixkate. Piskat, bai, norantza eraman, ez da? Hoxe bea. Eta adibidez, ez diken antzako ulertzen, tantuak, basekiu, marra pasa behar dela, eta lurrian jarri behar dela, ez da? Eta gero ere bai jarri behar da nun baiten, eta etxuta eta gola sartu, ez da? Hori da. Zema balio tanto lurrian iten danak? Baloia marra zeharkatu edo marran utziezkeo, 5 puntu die. Vale. Hori da, bai, entxegua euskaraz esaten da bezala, ensaio, ensaio erderaz, bai. Eta gero, baloia utzi dezun marra hortan, alboko marrakiko paralelo, oda atzeruntz, nahi don lekutatik aukera do makilleta botatzeko, Osea, ikaldeatzeak nahi juna deken dana. Nahi dezun guztia. Osea, porteian paren balin bago gutxi jungoa. Hori da. Irabazteko pixka gehiago, angulo gehiago izateko. Eta hor Zeindek, zene botatzeik jaurtik eta hankakin? Tanto indunak edo nahi dunak? Edonork. Bai, normalen eukitzezu, jokalari bat horta dedikatzen dara, egokina dana horta, bai. Argentinar badaukeu talden, oso jokalari honan hankakin, egizan azkeneko 5 demoralditan edo atera ligako anotatzaile ondina, bai. Oso gizon fina hankakin, bai. Askotan eske baloi horrei arrautza bat ematikena ondo ematia ez da erreza izan behar, ez da erreza. Eta haizea eta gauza asko kontrolatu behituz. Azkenen hor goien edo hemen beran ez dago haizek ez du berdin putziken, gau faktore asko dare, ikustez dienak, bai. Eta bestela ere, iritokatu zein ozen bait ostiko matia baloia, tokatzen zain, beha igual kanpon da honian edo hor bigarrengo bat o hirugarrengo batean, penalti botatzeko jarraian bezala. Bai, tokatu izan zaio, beha lesionatua egotea, eta besta batek bota behar izate hori. Eta batutan gertatzea penaltia bezala, nina ia botan, ez da hor bakoitze bere lana garbi dauke hor ez da... Ez da tezun bezala, pixka seri jugo da, ez da? Jendia ez da inbeste kejatzen, ez da naita eroritzen, ez da naita botatzen, ez da? Pentsatu naita bota ezkeo, taldea bat gutxikokin ustezu, nahi da segundu batzuk izan da, gu ez gare hortako. Egio, zego horra eken, zenbat txokarte zeaten, lesiluak, zorbaldak, belaunak, asko sufretzezu ez, da? Bai, beti esate, eta aurre denboraldiko lehenengo partidu izaten da pixkate oso nazarena. Gero izaten hasten zer, pixka txapai pintura, alik eta gobena jarri, eta aste burun hitze ez da behiz estropeatu, baina bai behize golpeatu eta aste berri bat hasi. Hola, ordu pilatzen. Motorrien erorieiz o zelaian indeko? Ez, hau zelaian. Zelaian? Eta hoi zerren kontra indek? Bestia lurren kontra? Azpien besoa sartu eta arrastaka, baina hoi... Hoi gutxi da, arrastak beti, orduan. Bai. Zeukiek lesio potenteikan, hola histori raroikan? Sorbaldako ebakuntza badauket, baina bai, gaina tontamente izan zen, beste taldekide batekin entrenamendu baten lurre eroi gaizkero nintzen da, atea intzan, baina bueno. Izatu belauna izateala gehien izorratzen dezuen historia, ez da? Izaten da, bai. Korpulentuak zeate, eta beti takok lurrian sartuta... Defentsa gaur egun oso bera juten die, belaunen maila sorbaldakin da, azkenen naizak gizona hundi edo txikia izan, belaun eta juten baldimazea, danak eroitzegea, puntu hori izaten da, eta
arriskue hor da. Eukitukik, txorkatilak belaunak eta igolako historik. Txorkatia bai, baina bueno, gu autonomo bezala, gu astea, Konpondu iten martxan zate. jartzen gara eta lotuta. Ona, eta aurrea. Hoixe, bea. Vale, guain ja berrio, batatakin berdina, antzeko zerbait, Bai. baina karratukin berren makintxokin goizkiu. Sondo. Vale? Bai. Hau hemen, zua jetxiko ziot, un pixka fuerte ziokela, potxatzen jarriko jo, eta gero bukaeran prejitu puntu emango zio. Gio olio bertan, batata prejituko dugu. Vale, eta nik hemen, behitu, ikuseken bezala ja, tipulak eta batzuiak bere pulamentu hartzen ziak, ingo ziotena da, txoixerua botan, vale, hemen botako jot, txoixeruan pulpa, prestatuta dakatela, hau prestatuta dakat, baina bueno, bakizue hoi, bizkaitarrak earki dakie, asko erabiltzegu eta hemen da gau txorixerua, hemen iten deuna da uretan jarri, urrepeletan, beratzen, eta behin beratzen dandian, gero da mamillak entzia. Mamillak endu, asalak endu, eta hola ja, garbi. Tomatiaie berdina indiot. Inde raiatu, orduan asalak enduzio eta mamilla botako dio ere bai bertara, bale? Martxan jarriko dugu. Bueno, eta zuek baldakazue, hola, nola di hauek Zelanda berriko beste horiek, beste abesti hori teguara. All Black horiek, jaka hori jendue bai. Vale. Ozeaniako talde guzti hori, Samoa, Tonga, Fiji, Zelanda berri hori Vale. danak. Eta hori danak adibidez bakoitzak bere dantzaldia daka, eta Bai. zuek ez? Ez, guk Bat ez, ingintatu behar dilau hemen, o? Ez. Euskaldunok bakizue gerrizea horita nahiko lotu dugula eta ez gare hortako. Oso, odola, baina sartze zaika, hilia gartze zaika, hasta atente, Bai. Ezkenen, behiek, esan nahi hori da, ez laguntza eskatzen dira goran dauden hori, pixkate babesteko, lurran indarra, pixkate zentzu oso politia dauke. Vale, eta hola lurra moitu iten duen, esnatzeko ere bai lurra, o... Bai, partida horretik nahiko ez nahi goten eta hori ikusita, oan gehiago, ez? Zerbait politia da esan, Tokatu zai behien aurka, olako zerbait zelaian ikustia? Bai, Zelanda berriko kontra, ni nire kasun bi aldiz jolastuet, bat sebeneko modalidade olimpikon, han gaina Wellingtonen Zelanda berrin jolastu. Espainia bezala zuek eta beha hori da, bai. Zer gertatu zen partida hortan? Galdu ingenun ez askogatik, baina galdu ingenun eta nik bat sartu alizan unan gaina, lehenengo aldi ezan Espainiko selezioak sartzen zona Zelanda berriri, han. Eta joa ekin nuan, gaina horrenekoa? Bai. Zorionak. Eta hor zenbagarren postuan gertu zinaten, zer gertatu guan hor? Hor ez ginen jeitsi, baina nahiko beran, zati Espainintzako oso berri ezan. Hor zirkuito mundial hortan sartzea zerbait berri ezan, eta kategoria mantendu genuen, orduan, helburue, bete genuen. Vale, ona, puri jani. Eta adibidez, guain gaitukela ere bai, adibidez, mundu mailan zer dituk? Noa Zelandakoak, Amerikarrak, Australianuak, zindia hor punteruak? Europan bertan bai... Europan badago, Europan adibidez gaur egun bai Irlanda eta bai Frantzia ikaragarrizko maila honen dare, Irlanda, Frantzia, eta gero, ozeani alden Zelanda berri, noski, eta Ego Afrikare, Sudafrikare, urtero hor daude. Ego Afrika, hor Argentinan eta hor potentia dira, ezta? Oso. Eta urten gaina iraien hori munduko kopa jolastuko hu eta azkenen selezio idanak oso prest egongo dira. Momentu enten bai. Bueno, ikusi zu hau zeitxura hartzen nahi dan, Eharra. Indizionaek, bota ja bertara arkumia, ardortxuri txantxa bat, bota diote bai salda, eta utziko dugu hemen 40 minutu lasai gixatzen. Eta gero emango diona da ikutu da limoian azala botako zegoela bixigarri puntu bat emateko, bale? Bagiztak txerrik itxarreka, ondo. A ber, hemen imirretena patata hori vuelta pixat eman, eta bakite bai dokumentalen bat grabatuta zaudetela bain dala gutxi, ezta? Bai, azarron edo izan ginen, Zelanda berrin dokumentalai amaiera ematen, Espiritu Kaua edo izenekoa, garai baten Informe Robinson zan ekipoakin izan geha grabatzen, eta pixkat, Espainiko selezioa nola mundialetik kanpo gelditu gehan, histori horren ingurun, eta gero, Kaua ordiziko jokalaria zanan, eriotza, nola izan zan, klasifikazio hortan zehar. Hor desgrazi garranta, ez da? Bai, gorra izan zen. Selezioako bai, baina ordiziako oaindi gehiago. Azkenen 3 bat urte gurekin zemazkin, eta utzi duen utxunea handi izan zen.
Katxi, lama, bizita nola da. Aula da. Bueno, bai, aurrea baitu, eta behin gatik antzio zein, Hoxe. eta aurrea baitu. Bai. Bueno, eta hemen, ia lanak indaz eskau, Julen, baitu, arkumia, martxantzekau esan daun bezala, gio limoia botatzeko. Patata hauek behin potxatuta dauden nian, egurra emango jo, kurruskari laga, eta gero, perretxiku gaina botatzeko, eta bitartean jungo gaituk, gastroteka batea. Hemen gastroteka, eta nun dago, hemen txe, Donostin, guazen bertara. Kaixo Joseba, eguerdion, ni Tamara naiz, hemen Donostian gaude, eta hemen gastroteka erakutziko dizuet. Orain dela 2 urte hasi ginen proiektu honekin, ez da erresa izan, justo pandemiaren ondoren, baina gu aurrera zege genuen, eta oso pozik gaude. Gure izena hemen da, zergatik lehen, kelerren fabrika hemen zeon, eta nahi genuen egin pixkat referentzia berai, eta horregatik jarri genuen hemen. Irekitzen dugu taberna 12, ematen dugu bazkariak, afaria, merienda, badukazue pintxoak, errazioak arratzalean hartzeko, eta gero ez dugu inoiz isten, osea, irekitzen dugu egunero. Gure bezeroak auzokoak dira, eta egunero etortzen dira. Bueno, ja ezagutu dugu gastroteka hemen, eta orain jungo gera Zukaldera, platera prestatzera. Hemen gaude Zukaldean Josurekin eta arkume txarlota platerra prestatuko dugu. Osagaiak hauek dira, arkume papurtua, foie risotto falsua, boniato krema, eta gero daukagu arkumearen saltxa, perexila, barazkiak tempuran eta berenjena. Hasiko gara berenjena xafletan mosten. Hemen bikarta ezberdinak dana egiten deu, badaukagu informala, da kroketak, kalamarrak, patatak, pixkat pikatzeko, eta gero badaukagu beste bat pixkat bereziagoa, badaukagu arrozak, aragiak, arraina, postreak, dena etxean eginda. Eta gero ere badaukagu pintzuak barran, marinatuak, hemen etxean marinatu egiten dugu, izokina, bakailua, antxoak, atuna, eta jendeari asko gustatzen zaio. Berenjenan plantzan jarriko dugu, eta bitartez barazkiak tempuran frikituko ditugu. Gure karta barruan badaukagu platerazko gluten gabe. Zaiatzen geha garia ez ipini, eta alternatiba bat da hartua erabiltzea. Berenjenaia eginda daukagu, eta arain txarlota prestatuko du. Txarlota ditzen diogu, forma ematen diogula, berenjenan jarriko dugu arkumea, eta buelta ematen diogu. Rula modukoa. Ja txarlota prestatuta dakau, eta arain guazen platatzera. Txarlota hartuko dugu, plateran ipiniko dugu, orain boniato krema jarriko dugu, arkumeari oso ondo dijoala. Gero foie risotto falsua jarriko dugu, orain arkumearen saltza jarriko diogu, barazkiak tempuran, badukagu azenarioa, piperra, kalabazina, eta ja platerra bukatzeko, arginano bezala, perejil pixka bat. Bueno, hau da ja gure platerra bukatuta, eta nahi baduzue probatu, Donostira etorri eta hemen gastrotekara etorri. Agur, ikusi arte. Ai, ama, bikote, ze itxura, ze saltxa potxolitua, tempuran, eta gero nola txak perexila, Ona, aita jarri egor, perexilatan honetxetan, Ez da ja falta. Ez da ja falta. Ona, bezarka ondia bikote, eta horrela jarraitu gauza txukun-txukunak egiten. Oso ondo, guzaiatuko gea, hain txukuna egiten. Betu, gixagoa betu ja, ze itxura hartu du, baizu, telebista magia iteula, eta ordu erdi bat pasazaio, ordu erdi ez, esango izuet, illa 50 minutu egon da, bale? Txiki, saltza loritzen dijua, eta ni uste tola xerlako jola, oso txukuna da. Gio hori bai, esan duguna bukaeran, zitriko toke bat emango jo, hola, bixigarri ukitzeko. Patatak hemen. Potatzu zaizkigu, erreportaia ikusi duen bitartian, guantxe daude, ja, bigun-biguna barrutikan, inbango egurra eta jarriko ditugu kurruskari kanpotikan, bale? Gero, atea eta patata sartuko dugu. Eta jarri behar geha, hauexek jarriko iskiat hemen, txukuntzeko. Beitu, hauek laukitan moztu berren, beitu, hola moztuko jau. Hau egiten deuna da, beitu, hartu hemendikan eta tirak ateatzizki hau, bale? Eta tiratxoak ingoitugu horrelaxe, bale? Horrela indanak, txikienak dianak igual bitanin edo hola, eta listo, bale? Oire kontu, eta ni jarraitukoit, bueno, honei egurra eman, zan deun bezala, eta inberetena da, batzu hori txikitu. Eta lapiko handi bate bai, jarriko hemen martxan. Venga, i honea, eta lapiko handila honea. Bueno, eta guantxe esku artean, bueno, rugbiz aparte,
Bueno, rugbiakin zer ikusia zekaken, proiektu Bai. poli batekin zaude, ezta? Bai, duela, ba hori, 5 bat urte hola hasi ginen buru belarri, eta egia esan, ba, emaitza osonak ematen ari dan... Zer proiektua, nola izen nahi, kontatu jendia? Bueno, duela 5 urte hasi ginenen, zapirrubiaren sustapena edo deitzen zen. Zapirrugbiaren, zapilla eta rugbiak zer ikusia daga, bale? Bai, azkenen... Zertan datza kiroloneko, nola ziak iztu joku hau? Ba, garbizona da, Joseba, gure kirola pixkan mugauta garela, umek eta jolastu alizateko, rugbin jokatzeko azkenen behar dezu rugbiko zelai bat, osea, bortxaz behartuta zare, holako zelai bat izatea. Eta hau izan da, moldaketa bat, nola baite ba, kontaktua egiten duna, eta edozein zorutan jolastu daikezun. Claro, zezatek, rugbia igual zorua, oberdek bai pixkat ondarra, obelarra, bestela minazko hartzen dek, ez da? Bai, eta gero pasatzen da baita txikitan, azkenen kontaktuari bildurra edo prozesu badala, eta hori kenduin behar zaio, orduan, bueno, ba, zapi hauekin ekiditen da nola baite hori, kontaktu... Eta nola de joku hori, nola ziak jolas hau? Ba, azkenen da, rubiko partida normal bat bezala, kontakturik ez dago, kontaktua zapiak entzea da, zapi hori lurrean uzten da, eta, bueno, ba, punto de encuentro... Zapi bandaka bakoitzak? Bina zapi, ezker eskubi, bai. Orduan, zapi horik endutakon, gelditu behar die, baloia lurrean utzi, eta beste taldekide batek zabaldu behar du baloia hori. Baloia ere bai hartzen du jokuan. Baloia zuaz, baina zapia ez dizuek endu. Hori da. Eta zu ezin dezu heldu zapila. Zuk ezin dezu heldu. Korrika iesi bertzea. Korrika iesi bertzea, bai. Azkenen hainbat ikastetxetan ikusi dudanetik. Umek hori, bakizu oso azkarrak diela, eta beti, ba, bueno, hortxe mugan ibiltzen dira, ordu, bueno, zenbaitzuk bai poltsikotan sartu, bai zinturean bueltak eman, bai beroki gainetik. Bai, olotu igual, jostorratekin. Bai, azkenen, eta bueno, ba, hoxe, eta horren alderdi politia da, bai, otxaien da martxon azkeneko 5 bat urtetan, ibili diela Goierri eta Urola garaiko ikastetxek, ba, beraien arten konpetitzen. Zenbaten aurka jolasten da normalian, edo nola kudeatzen da joku hau? Ba, normalen izaten da 5 aurka, eta izaten da futbol salako kantxa baten, edo antzeko neurri ditun leku baten bai. Bale, gero rugbia bai, dado rugbia, ez dakit, batzuk 14-15 jolasten zuen, bestiak zazpi o sortzi o zenbat izatea. Bi modalidade bezala daude. Bai, badare, berez egon gehiago, gurea da rugby union edo ditzen dela 15-15 aurka, hori da telebistan ikusten den hori. Bai, futbolian amaika kontatzea. Ego bestia ez izango zen, areto futbola bezala? Modalidade olimpikoa, piskate dinamikoa dana eta zelaien dimentsio berdine die, baina zazpi jokalarekin jokatzen da, talde bakoitzetik, hori da 7 edo ezaguna dana, eta hori da modalidade olimpikoa. Eta, bueno, gero badukezu... Eta zelaia txikiagoa izangoa, pentsatzen. Zelai berdine. Berdina? Bai, zelai berdine. Ikaragarri. Ieste gore errexo. Bai, eta, bueno, denborak ere gutxigo di, partiu gutxigo irauten du, baino, gorra da, oso gorra. Eta bestela, berdina dia esaten dan arau guztik? Bai, arauak mantentzen die, bai. Azkenen, bueno, kopuruz mugatu zaude, baino arauak eta mantentzen die. Rugby eta rugby amerikanua. Bai. Batzutan guk, ez dakiunak asko naztutzen deula. Bai. Zer desberdintasun topatzetugu joko batetik beste? Asko da, desberdintasun asko da. Bai, ez dauke antzik ezertan, azkenen. Bai, ez esatea, igual balomano eta baloncesto bezala? Ba, antzeko zerbait. Beste kantxa antzekoa da, baina oso desberdina. Pentsatu behar dezu, rugbin garela 15 jokalari, bai atakerako, bai defensarako, bai erabaki hartzeko daneako. Eta futbol amerikanoan edo, daukezu plantilla bat bakarrik ataka dedikatzen dana, beste plantilla bat bakarrik defentsara dedikatzen dana, daukezu bat ostiko botatzea bakarrik dedikatzen dana, orduan. Tokatu zaikiri rugby amerikanoan jolastia? Jolastu da sekula? Sekula ez jolastu, ez, sekula. Ikusi bai, baina adibidez, bai, nik uste jat rugbin ona balin baiz, hortan nahiko ona izan. Antzeko zerbait, kualidadiak bai antzekoak izan beharko dira. Bai, zenbait postutan antzekotasunek egongo dira. Azkenen, bai, hor iskin egiten da ibiltzen dien hori, seguro gure postutako batzukin antzekotasune badaukela. Bai, nik uste baietz. Ondo. Osea, basekiatik geho kiroletan, pelotan ibilitako bai, futbolen bai, ez da? Bai. Azkenen, herri txiki horietan bakizu. Dana eman behar. Bai, dana eman behar. Futbola, pelota, atletismoa, dana, bai. Eta zergatikan aukeratu guan azkenian errutbila? Ba, pixkate, bueno, beti futbola, eta nahi hasi zan, nahi gazte hasi zan jokatzen rugby, ni urte betez behar ikustea junitzan, eta egun baten esan zeaten, torre jonea, hartu baloia eta korrein da, bueno, ikusi zuen, nahiko ondo, edo,
Ondo Irula, ieste bai, azkarra beti izan naiz, hori izan da nire Vale. alderdi fuerte edo, korrika nahiko bisiten deula eta. Bai, ezkenien usten deu rugbin indarra berdeula, zea berdeula, baina hor bizkortasun asko bihardi hau, ezta? Asko, azkenean. Regateako, eta besteako, eta aiesteko, eta... Gure kasun Josea 15 jokalari dare taldeko, eta 15 horietatik, esango nuke 10ek ezaugarri fisiko ezberdina dauzke, bordun. Tanantzako leku edao, azkenen. Haundie, plakoa, altue, txiki eta tanantzako leku edao. Adibidez, ikusten dituguna haundi hoiek, diabeti, osea, meleo, nola? Bai, meleen sartzen dina horrazkenen lehenengo hiru hoiek oso postu espezifiko di, horre zindu inok edon hor jolastu. Zuk aktan markatu behar dezu zein dan gai hor jolasteko, eta bada gauza oso espezifikoa, eta, bueno, pixat arriskutsua edo jakinin behar da jolasten. Eta golpe gehiena behaiek eramateitu edo desberdinak dira? Desberdin da, behaiek azkenen indar asko dago, presio ikaragarri dago, bizentzutan, eta, bueno, behaiek hortako entrenatzen di azkenen, baina golpeak, gurek seguramente die gutxigo, baina bai abiadura hondigo. Karo. Desberdinak. Bai, desberdinak. Vale. Eta gero, rugbia nahi asko gustatzen zaiteke nadek, zarauten beti hori bizi izan diat, beti ikusten zen ditun, astebururo, parrandatzen da rugby taldiak, parrandan. Eta, hemen zer rugby taldiak, bai, irugarren denbora jolastea gatoz. Irugarren denbora debazio rugbyan, ez da? Hoixe, bai, azkenen, partiduk bi denbora edo iraute ditu, eta gero bai dutxatak elkartzen gala bi taldekok, ez? Eta orduan, pixka partidun ingurun hitzeiten duzu, edo ja ezaguna geana familie, eta pixkate aurkarikin, elkarrolantzeko partiduko impresiok, eta bizi ezen muzik joan, eta bai, garagardo materan, eta jan, azkenen hortan datza horrek. Eta adibidez, hori da, ez dakite, nik garai baten honetan esan, talde bat etortzen danean zure herrira, zuk eramaten diozu, hemen nik badakit txokotara eramaten ziotela bazkaltzera, gero parrandatea zian, ez dakit, jute zeatenian beste lekuta, ze topatzen dezuen, o nundik noa emoitzen zuen. Bai, azkenen etxen jolastu don taldek edo, prestatu behar dio, harrera bat, hirugarren denbora bat, aurkariri. Eta gure ordizin, jun izan geha, bai txokota, sozieta jun izan geha, eta guain, bertan Altamiran estadioko tabernan prestatzen dio, baino... Ze gaten da egun hortan, ze prestatzen dio etorgine, txistorra pixkat, bentako jakik edo pixkatola... Patata salarrio jana, arai gixatue, arroza, daneti joten da. Eta gero, garagardo bate bai, pixkat irabazi baldin mezu baueto sartzen da gainea, normalen, eta... Noski, freskoago, ez da, freskoago. Bueno, hemetxe, guan inazu, betu, hiru osagai horiek, ingo deuna da, bertan naztu, hiru osagaiak, bale? Igual danago eta berren, erdila bakoitzetik erdi bota, eta gero, ateako ditugu guaimen patatak, eta batatai botako dio, indezun histori hori, bale? Hor da hola, piperra hautza, baratzuri hautza, eta oreganua, bale? Beitu, batatak ile inda dazkau, honeire kantxa emango jo, hemen topera, eta hemen bai, vuelta eta vuelta ingo dugu. Betu, hemen dakat, makil berri bat hartuko dut. Eta esan dizutena betu, berretxikuk, martxan daude, ia, bukatuta dazkau, ingo deuna da, patatak bertara bota, eta gatza puntuan jarri. Vale? Hoi nastu nabeak lasai, bai, nastu, ingo deuna da, betu hemen, hauek listo dazkau, eta botako zuna da horreare bai gatza pixkat. Vale, guantxe mongo zuna. Mongo zu gatza pixkat, behitu. Bi, hiru, haure dana kanpuan dakau ja. Hau listo. Hau ere listo. Hau paretik enduko jat. Eta behitu horrea, oide gatza botako jaure bai bildurri gabe. Horre. Dana nastu eta patatak alinatu. Vale? Eta bani jua plater baten bila, platera eratzeko. Bueno, hau, idek itxure hartzen, dana, Bai. Hemen arrautza bota eta presituta listo, Itxura ona, baina usaila oendio bea, Oendio bea, ona, eskerrik asko. Beitu, hemen falta zaiguna da. Limoia bota bertara, ingo deuna da. Azala bota. Hau, etxen bezala eskukino. Bai, etxen bezala eskukinola alinatu, gero patata pixka nastu, danetik eukitzeko alde guztitatik. Vale, ona, limoi pixkatekin, ikutu eman zio, haure nastuko ju. Eta bani joa esan bezala plateran bila. Bueno, eta arrobila eta zemuz dago, arrobila oso gaztea ziberralda. Noiz da sasoiona errutbian azteko, gazte batzuntzak, ume batentzako? Normalen, hemen Gipuzkoan, 10-12 urtetatik hasi daikie lehiatzen. Bizkaia makik zortzi edo adinen astea daukiela, eta hemen 10 urtetatik aurrea. Orduan,
nik uste, asteko garaitxarra sekula ez da, baina gero da Vale. gazteago hasi ba, Beti hobeto. bai, Bai. hobea dala. Bai, kiroldanetan bezala azkenean, Hoxe ezta? bera, Kontuz hoxe hasi, lasai hasi, Bai, bildurrak eta hartu bai, gabe, bai, ezta? azkenen prozesu guztie pentsatuta dago, hori, azkenen etzea golpetik jolasten azten, kontaktua bildurrak aldu behar diozu, zelaian komodeo martzea, taldekidek ezagutu azkenen prozesu bada dana, eta bueno, bere denborak emate ditu. Geuz da gaztego hasi, hobeto. Bikain. Bueno, eta zemuzko arrobila dator, baldato arrobion aldao. Bai, azkenen ordizi bezalako taldek, funtsa edo arrobie da. Atzerritarrelen esan dizut, 8 edola dauzkeula, baino partidak 15 edo jokatzen du, konbokatuko 23 eta entrenatzen 32 bat ibiltzen. Orduan, arrobie, oinarrizkoa da gure bezalako klub baten bai. Eta ikusten da badatorrela, indarra bihar du arrobilak edo... Bai, hombre, geroz da gehiago egon, orduan da hobeto, baino egia esan, bai neskak eta bai mutilak, azkeneko urtetan asko handitu da, arrobie, bai. Ez dauk ezer ikusi goen dela 10 urte edo orain gordizik. Hombre, generalen kirolak danan indu gora, ez da? Bai. Baina errutbian bai. Baitare, bai. Ondo. Bueno, ikusi zue, ze plater eharrain deun, txirriki txarraka hemen bilon arten, eta, bueno, ni uste partido rugby bat agero gehiago jango zen nula, ez da? Zika, urte hasi bai, eta segirengo genuen baino, azte kondo dago. Aguate, eta bueno, onda zio, jarri gehiago. Gehiago. Bueno, hemen txeak gaur, Julen eta bilokin deun platerra, arkume txilindroierara, batata eta patata eta perretxikukin, eta jarraitu arrakastan, jarraitu goxatu arazten da noi, eta eta minik hartu. Saiatuko da. Bueno, agur laguna. Venga, ondo izan.